Ba, sukaldia haundiz ointxe mesela izan zen orduan, bai. Oen maia don toki jortan zen, arrizko, igeldo harri jo deitzen zaion, arrizko arrazka handi bat, urik itzen, eta gero lehiuan pari jortan zen labatxoa, bizulokin, zua egiteko labatxoa, eta ekonomika ez dakit, nik uste, ez dakit, nizuk ez seguru ez dago ekonomika ezautu nun, baina oain, ekonomikan tokin lurreko zua zen, tximidia handi batekin, karunera handi bat, hemen zian bi apalola, oten zian marmitak, ez nia behia jistoko baldiak, eta demuatien bakizola pali nola oten zian, eta gero zamezte armadio bat ola apalakin, platerakean jartzen zian, apalian, oain bezala armadio ondola ez. Sarrera, baino mandioa ditze zizaion. Da gero hanen bueltan, mandioen bueltan, loiteko gela zeudin. Da gero goien, ganbara. Ganbara, zulo handi ba zeuken beraino, beden jantokia nio, belarra handi botatze zieten. Komuna goi aldean, baino ez oain guabe zelakoa, eh? Komun bat, eurrezko, komun bat, zulo handi ba zeukela, eta hura ikulua jutezan. Ite ginezun gauztak, noiz benka atera ite zituzten, baratzetan da partitzeko. Ganbara zertako erabiltzen zen? Ba, belarra, arruna, patatak, ba, etxen ibiltzen ginezen janarian txako. Ta, arropa zabaltzeko bain egun. Eta udaran? Ta, udaran kanpon izaz ginezen, sokata prestatuta, hanbiren ertzian, zatik, etxen ondoan kriston baratza hundi genduzken, da antxen, zabaltzen ginen arropak, eta gero etxen aurrian, baren duen, garazki bat, garazki bat, garazik ematetan, bai. Eta gero de intxaur arbola hundi bat baren duken, da belarran metak eta antxen etxen ondo giltzen ginen. Eta hau etxen beti izatezian, ba, oliolokak eta txitoak eta oliolokan jartzen gendizkion atan arrautzak eta atatxikik bai. Zat, etxen aurrian errek atxiki bat gendun, dantzen ibiltzen zian. Zagarra biltzeko osaskik, baduka izen berezirek? Saskidea, saskidea. Saskidea. Kiski eta saskidea. Eta kopa, zer da? Kopa da otarra. Otarra irikidea. Saskidea du kertena. Galditi du. Da, otarra berrez irikidea da. Otarra ondu xio, txiki xio, irikidea. Sesterare irikidea da. Baina, hoi da, saskidea da, ez da sestua. Sestuare bada. Zestu erak badu kertena, baina zestu izatea retangularra. Retangularra, kertena erdi-erdi indula. Baina hoi da, bastante borobila eta altu bagoa. Saskidea da, bostean alturakoa, eta kertena, goi jantzun. Kertena mutzen joa, ba, saharra biltzeko, kiskidea biltzen, kiskidea, lagat bianik, kiskidea, da, eskuatien saskidea hartu, bestien kiskidea. Tak, hartu zaharra jo, da, zaharra libratzeko, tak, jodzen, kertenian. Kertenian, bueltako aruan jodzen, tak, eta hori zaharra libratzen da, bera jodzen. Tak, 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 tak. Zaldi karrua zen, orduntzian karruak koloretakoak. Bueno, guri adibide zen, kaja zen berdia, esmalte dakin, berdia. Geho, kurpila zitun gorrik, jantak burnizkoak eta kurpilak gorrekin. Eta, geho, guriak zun toldua, danak ez zuten toldua izaten, guriak zun toldua, hola, dela toldo plastifikatua bezala, hola, beltza, hola, arkuan. Eta nigo batzen naiz, ba, igandero jaboia eta urakin garbitzen, hola,
kotxeko hain bezala. Io zaldia azkeneko ebin ipin oso zea zan, majoa zan, zan kanela zuen izena, eta kanela koloria zulako. Eta kopeta zuen txurila, eta zan, zan, da bere ederra, polita. Nei gustatzen zitzaidan asko, betuna, zapaten betuna, zenbat kaja gastatu nitu. Aparejutan, zaldian aparejutan, ba, betunak inin. Zati, betunak aparejo zian, ba, larruzkoak, beltzak. Eta berriak zeudenean zeuden, ba, zapata beltza bezala. Baina gero denboakin, ebilakin, da espazen itun garbitzen, ba, itxuzitu iten zian, gelditzen zian, ba, itxuzi, arratoi koloriakin. Eta brilloi gabe eta hola. Eta ematen nien betuna beltza. Eta gero, ba, pixkat utzi, legortzen, eta zepilua, zapaten zepiluakin, brilloatea, o zapi lehun batekin. Eta gero zuten baita, ba, apaingarriak zitun. Zea, kabezalak, zuen hemen hola, brontzezko tira bat, holako hemen hola. Eta gero kollaria eta hemen ere beste bi txapa, baita ere brontzezkoak. Brontze edo, latoia, bai. Eta sidolekin ematen zenien, eta gelditzen zian brillante bak, izu latoia, ba, bai, gero gelditzen da oso polita. Amak hartu zuen kotxe bat, ikasi zuen txofer, esan zuen luze eta neko zoikentzala zaldikarruakin. Eta esan zuen nik txofer ikasi behar dut. Arakamanean ikasi txofer, hartu zuen kotxe bat, izena zuen Txenar Balker, Amerikanua, zatik en Espainien etxan oko txekiten da, ua ez dakit, de kuarta o kinta mano igual izan zen, eta bere zeaba, kartolakin, kartola txiki bat bazuk, arek, eta han, marmitak eta berdurak eta jarri, eta arekin Donostia. Eta nik onduan, aman onduan, zatik en Londo jarni joan, kotxia arrankatzen, zatik en neguan, etxetik en kotxia, gaina manibelakin, arrankatu behar zen, zatik ordunetzen OMS-la arrankeik eta, bueno, gara jartako modeluak. Eta zuk ezagutu duzun telefono hola sarrena, nolakoa zen? Ze... Pues sarrena ezagutu betena, bat hola hankakin, hola zintzilikatzen zen eta gero horrela, tubo bat bezala, holako esatu dut. Eta itzein eta... Ez, itzein, horrela, altaboz bat bezala zuen. Eta bestetik entzun, hortik? Hortik. Hola, brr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 
Eta zirako gazetak egurrezkoak? Egurrezkoa zian. Eta zeuden zian dobliak, antiguan txikillo zian. Dobliak zegoaten erdibitua egurrakin da dana. Zegoaten leio bat ere bai bakoitzak, baina zegoaten gero barraino bat urakin eta zea bat kortxosko alfombra bezala horrela eta eserleko bat hankak eta garbitzeko jasten zinanean oinetagoak eta jasteko. Eta gurpilak zituzten? Kasetak? Bai. Bai, nire osaba jasotzen zituen itxaso handia egiten zunean. Zeuden argolla batzuk, oain ez dakit dauden. Zean hor ondartzan, zea egiten dunean ondartzarako muraila hori bezala, han zeuden argollak eta han lotuta gehatzen zian kaseta batzuk azkenegoa. Baina beste denak behiakini jotzen zuten zeara, gora, kontxara. Ez zeuden, zea toldo ikan ez zeuden. Tolduak haundileak, haundileak zeuden eta eserlekoak horrela. Filan jarrita, antzerki bat izango gari bezala eserita, arabei da, toldu hortan. Toldu hortan, eserlekoa balio zuten 15 zentimo, itzala zeukalako. Eta bestiak 10 zentimo, toldotik kanpora 10 zentimo, baina gehienak hartzen zuten horrela. Juten zian bestela sombrillakin, dana sombrillakin, ez zion toldu ikan, haundi hori besteik ez. Jani
horiek etxan juten ondartzara euski jartzea. Ez, bainatzea. Txuri, eta hori bainatzen zan jendia, zan aberatza. Eta juten zian gehienak ba, bainerua o bainerakin. Eta aile zegoaten uniforme bat, urdin iluna, dana, zea, trentza, nola deitzeote, trentza ez, errematatzeko jartzen zian, horrela, txurilak ematen zituzten, txaketa, gerrikoakin da, txurilak ere, horrela, bukaeran de bai, horrela zegoaten, eta gero, urizkinan jartzen zuten, egurrakin, zeola gauza bat, onela, onela, eta han jartzen zuten, zeak ematen zuten bainatzeko jendiak okapa edo albornoz. Eta zapatilak eta gorrua ematen zuten. Eta juten sartzen zianean ureta, orduan albornoza okapatzana, ba, hartzen zuen baineruak o bainerak, eta jartzen zuen egurrezko zehoietan, egurrezko tokioetan, da orduan juten zian bainatzea horrei.